aldagelak bedia beste gai bat, begira ze gertatzen ari zaigun. Ba, ume batzuk eta beste kultura batzuekin erlazionatzen ditugu, ez dut hori egin nahi, ez dut nire bilustasuna beste aurrean erakutsi nahi. Eta, karo, hor, ba, batzutan gertatzen zaiguna da, hori ez dela bakarrik neska hoien edo familia hoien kezka bat, edo da, beste batzuk, beste ume batzuk ere badute, badute kezka hori, beldur hori, agobi hori, eta igual entzun beharko genuke anistasunaren izenean, entzun beharko genuke hobeto, umeak zer esaten ari diren. Ze umeak ari dira intimidade gehiago eskatzen. Intimidadea. Eta, klaro, galdetu nahi nizueke, era intimidadea ez den, ba, bueno, ba, eskolan ere, ba, zaindu behar dugun elementu bat, umeentzat, ume batzuentzat garrantzitsua baldin bada. Gutako batzuentzat ere bada elementu garrantzitsu bat. Niretzat bada garrantzitsua. Niretzat baldin bada, amaika urteko horrentzat, zortzi urteko horrentzat, zergatik ez da izango. Eta igual, karo, hau da, debatitzekoa ere bai, ez da? Baina batzut ez da, bueno, pues, itzen behar dugu, zemen, gorputzak naturala dira, deno bilustu behar gara, bizi behar gara, bizi behar dugu gorputza naturaltasun gehiagoz, punta batean edo bestean, bueno, gure gizarte honetan non gorputzaren inguruan horren beste exigentzia dauden. Eta gutxi gura bera denok dauden deseroso exigentzia hoien aurrean ez garelako heltzen. Eta batez ere adin batzuetan hori dala beldur bat, derrigortu behar ditugu edo akeraman behar diegu, ba, garapen, haien garapenaren fase hori lasaitasun gehiagoz bizitzeko. Eta ez badut haien gorputza erakutsi nahi, beste erakutsi nahi, ez dela derrigorrezkoa. Dutxatu daitezke gelazka batean, kortinatxo baten atzean,